Gaituko afiko. Bai. Bai. Kontzertua, bai, berezia izan zen, azkenean San Juanak, ba, errani kontzako berezi dialako. Baina betire herrian jotziak eta jende ezagunan aurrian jotziak, ba, baka alako presio lotxa o... Bai. Nikotzen ez, etxetik ekarri nula mojito botella pare bat ekarri nitula. Eta egon ginala, hor, partitu genula gu denok, eskakitan ekin batean jotzen genuen, eta hola, tragoa eta denok tragoa pare batzuk hartu genituen, pixkat lasaitzeko, atea aurretik. Baina bintzat, neon, uste nuen jendia eta behiratzen dut, denak ezagunak eta... Ez da errixea, ez. Baina, bueno, segur guntatuko gara. Bai.